Niretzat heterosexualitatea sexologiatik hartuta izango litzateke sexu orientazio bat. Heterarago izango litzateke heterosexualitate sexu orientazio horrekin egin den erregimen bat. Nun, bueno, sexu orientazio horrekin egin dana da inposatzea, inposatu, eta beste gainontzeko desioak eta geratu dira beraien itzalean, ez? Beren itzalean. Bueno, claro, heterosexualitatea azkenean harreman zuzena dauka patriarkadoarekin, eta horrekin egiten dudana da, pues, rolak, batez ere maskulinitate, maskulino eta femenino eraiki diren rol estandar horiek, ba, bueno, ba, finkatzea, exageratzea, handitzea, eta, bueno, eta sozializatze prozesu hori mantentzea. Ba, normalitatea nik uste oso definizio, oso kontzeptu ambigua dela, eta normaltasuna ba, ezin dela oso, azkenean oso rigidoa da. Normaltasuna, ze niretzat, zakit, niretzat normala diren gauzak, pues igual zuentzat ez die normalak, ez? Horru normaltasuna nik uste dela tresna, erabiltzen den tresna bat gauzak ere bere tokian edo zakite, bere tokian jartzeko. Niretzat badagoela motor bat, dela desioa dana, eta hori gure baitan dagoena zerbait da. Eta horrek eragiten dizu ere, ba, zure orientazioa norabiltzea, ez? Orduan hori izango litzateke, zuk nola egiten zaren, pues, sentitzen duzunarekin, ez? Zer sentitzen dut, nola? Ez dut uste dagoenik zeo zer, hola, oso desioarekin eta oso, nik uste dala oso barnean dagoen zerbait, ez da kit oso eraikitua, baizik eta izango, igual atrebituko nintzaten nuke esango ere zerbait naturala dela. Desioa, ez? Eta hor hartzen du norabide bat edo bestea, ez? Txikitatik, bueno, 70 markadan, pues hori, ikastola hemen, Atarrabian. Eta gero pasan nintzen institutora, eta bueno, eta bueno, ba, txikitan, ba, bueno, nik ja txikitatik pizkat genero rolak ere, ba, ja pizkat transgresioa egiten nuen, ze, ba, betidanik jolasten nuen, pues, neskekin, ez, asko. Ba, hori soka salto, gomaz, dakizer, eta, bueno, nik egiten nuen, ni nahi nuelako, ez nuen, ez nintzen nire burua behartzen, pues, futbolan aritzea, eta, bueno, pues, nahi gustatzen zitzaidan, neskekin egotea batez ere, eta oso txikitatik nintzenetik, eta soka salto, goma, eta dana hori, eta, bueno, primera, nahi nengoen, ni, vamos, oso pozik horrekin, baina, ja, konturatu nintzen, pues, zerbait zegoela hor, ez? Eta, bueno, pues, ikusi nuen, pues, oso polarizatua geundela, ez, bainesak eta mutilak. Urrun sortu zen pizkat, hasi nintzen pizkat ja jasotzen hola jazarpena, ez? Besteengan. Nola, bai, ikusten nuen batzutan ezin nuela olako jokuetan lasai egon, edo pizkat behartzen nindutela, ez? Beste jokuetan ibiltzeko mutilekin, edo behartu, edo bueno, edo eta maritxoarena, eta maritxika, eta olakoak, bai, jaso nitu nolako irainak edo, ez? Gero irakasleen dik, ez nuen, hola, gauz berezirik edo arazo berezirik izan, ez dute gogoratzen hola irakasle oso, zakit, bortitzak horrekin edo, bueno, nirekin edo, ez dut ikusten irakasle bat niri esaten ez jolastu honetara edo horretara.
hori nik zentu nintzen nahiko eroso, baina bai umen, bai hori, hori bai, aurrekin bai, somatu nuen txikitatik bazegoela hor zerbait. Zerbait, azkenean hori generoarekin dator bat, ez orientazioarekin, zen nik ez nekien ere zenolako nere desioa nola bidatzen zen. Bueno, orain pentsatzen dut igual bai, eh? Igual nik uste ja, bueno, claro, ikastolan zaude 13 urtera arte eta nik gogoratzen naiz azkenean ikuste azkenengo kurtsoetan, ba, nik uste nere klaseko norbait edo, ez? Ba nuela gustoko, ez? Eta mutia, esan ja konturatu nintzen oso, ez? 11-12 urtetik nik uste ja ez da bakarrik generoaren transgresioa, baizik eta ja zure desioa nondik nora di joan, ni beintzat ni konturatu nintzen, nikuz hori bai daukala hor memoria bat, ez? Eta badekit. Eta bueno, ba, gaizki, karo, iraina txikitan, pues karo, ez? Ba, ogorra da ere pairatzea, ez? Eta jazarpena, eta hori, bueno, osi izan ja txikita dit, eta jarraitu da, pues, oin arte, ez? Ze gauzak asko aldatu dira, baina, bueno, horrein dikan ere, pues, nik beti esaten dut, jazarpena hor dagoela, ez? Eta horrek ere asko eragin dugula, ez? Ba, nahiko traketxa ibili nintzen, nik uste blokeatu nintzela pila bat ere honekin. Nik uste ez daki, bakoitza bere modua dela eta eta batzuei pues, bueno, eragina gehiago izanen du, edo gutxiago, edo beste baliabide batzuk ditu, edo ez dakit. Baina nik nahiko blokeoa izan nuen, nera bezaroa, nahiko blokeatuta sentitu nintzen, bai. Eta nik uste asko zala hori, ez nuen irtenbide bat edo ez naukala lotua edo ez dakit nola esan, zerbait falta zitzaidala konpontzea nigan, baina kanpoan zegoen. Karo, kanpoan zegoen, nik neuzkan desioak. Eta horrek ere kriston gatazka sortarazi zidan. Eta blokeatu nintzen pila bat, ez nuen asko ikasten, ezin nuen egoenik uste horrekin, ez? Asko. Zer baita esan nion amari, txikitan, baina... Zerbait nire amak ere konturatu zen ere, eta ikastolan zerbait hitz egin zuten, eta hola... Ba, egon zen zerbait hor. Baina batez ere oso babesa gutxi. Horrekin, oso umezurtz, ez? Historia horrekin. Hori nik uste, hola eman zela, bai. Eta gero ja institutuan, bueno, pues ja zaude beste etapa batean, eta, bueno, pues blokeatuta batez ere ikasketekin eta horrela, baina gero lagunekin eta, bueno, pues sortu ziren ere harreman berriak, eta ezagutzen zu jende berria, eta ja... 16 urtekin ja atera nintzen pizkatea horrekin, ez? Baina kostatu zitzaidan ere, baina edo ateratzen nintzen edo estanda egiten nuen, hori ere, eh? Behar nahi joen ja hori lehenengo mailan jartzea, lehenengo lerroan, lehenengo, ez? Eta behar nuen, eta hori eginda gero nik uste beste, nire bizitzan beste prozesu batean sartu nintzela. Osa, izan zen kriston motxila kentzea. Oso esker honekoa edo eskerrak bazegoela mugimendu alternatibo bat, gainera nik uste hemen Euskal Herrian ere zorte handia izan dugula, nola eraiki zen, ez? Eta, karo, mundu alternatibo horretan ere, hasi zen ere seksualitatearen identitateak, eta pixka bat hori askatzen ere, ez? Ba, identitateak eta praktikak eta diskurtso bat eta bueno, eta ordun ba bueno, pues aquí nola egin genuen, baina bueno, pues bidai bat egin genuen, ez? Joan ginen bisitan Londresen okupatzen ari ziren etxe bat eta joan ginen bisitan. Eta on pues topatu ginen, ba hori, ez? Ba, emakume neska gazte batzuekin, eta, pues, ahi, beraiek ari ziren, pues, feminismoan,
eta bueno, pues esa batzuk ere pues lesbianak ziren eta hola eta bueno, topatu ginen batzuk, eta oraindik kan badugu kriston harremana eta bueno, hondik ere jende militantea oraindik ere badago, pues mamikin bilbo batzuk, beste batzuk usur bilgoak, beste batzuk donostikoak, bai giputxiak ziren. Eta oso ondo, oso askatzaia izan zen, oso, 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 oso. Ze jende maja, jende magika, jende bai, eta oso, oso polita izan. Eta horri, bai, etorri ginen bueltan, eta, pues ez dakitzen bat urte. Eta ja, karo, hemen ja, egan ja hasia zegoen, eta nik pues, alde zarran, pues bueno, pues, hasi zen bizkat ikertzen aber non ziren, edo non... Ba, egan oso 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 zaharra da. Egan nik uste 1976an topatu ziren hiru lagun Durangoko azokan eta bueno, han egon ziren hitz egiten behar zutela zerbait egitea, ba bueno, homosexualitatearen bueno, borroka bat eraikitzeko edo zerbait egin behar zela, es bueno, zerbait egin behar zutela beraien bizitzeekin, ez? Ere, ez? Eta sortu zen Durangon. Eta nik uste pizkanaka zabaldu zen beste herrialdetara. Eta Nafarroan nik dakidana egon ziren bi talde, bat Tuteran, uste dut hasi zala Tuteran, eta gainera gizonak eta emakumeak, Iruñan ere, baina Tuteran ere, eta egon zen belaunaldi bat, hasi zirela pizka bat 28ak nik uste prestatzen eta horrela, eta gero egon zen beste belaunaldi bat, eta ni partu nuen bigarren belaunaldi horretan. Egamek sortu zen ba, nuze, bizibilitatea egiteko, ez? Bizibilizazioa lantzeko eta batez ere politika antidiskriminatoriak egiteko. Politika, bai, eta bereziak, ez, kolektibonak bereziak direnak. Bai, bueno, egan mugimendu asamblearioa zen, eta kanpaina ezberdinak egin genituen, nigo goratzen ditu denak dira, espazioak askatu, adibidez, egiten genuena zen tabernetara joan, ze, karo, oso, dana oso estua zen, ere, 80-an, 90-an, batez ere egon ginen 80-an, baina, karo, azkenean hori kalean ez zegoen. Eta egiten genuena zen tabernetara joan, ze, karo, tabernetan egoten ginen, giroz, oza, martxa eta ez genekien ere, bueno, batzutan ez ziren espazio seguroak. Orduan, egiten genuena da tabernariekin hitz egitea eta esaten gara gu, begira, nahi dugu aske izan. Orduan, begira, badugu hemen karteltxo bat eta karteltxo horretan jartzen zuen, ba, toki honetan ez ditugu jarrera homofobikoak onartzen. Beraz, gomidatzen ditugu gai eta lesbianak askatasunean, bueno, pues aritzea. Ezakit orain leyenda hori izan, baina bueno, holako. Eta banatzen genituen, jute ginen tabernaz taberna, eta ader mesedez, jarriko zenuket karteltxoa, eta hori izan zen kanpaina de liberación de espazios. Eta horrekin asko, bueno, ba, bueno, hasi izan pizten ere zerbait, ez? Gero oso harreman estua izan genuen mugimendu alternatiboarekin, okupazio mugimenduarekin, hemen Iruñan Gaztetxea izan genuen 10 urtez, gehienik. Izan zen oso espazio askatzailea, oso harreman estua izan genuen, egin genituen jardunaldiak, egin genituen bueno, hitzaldiak, egin egundoko festak egin ziren, festak gainera irekiak ziren. Gu pizka bat nahi genuena zen, pues, gu antolatzea festak eta jende guztia, ez? Azkenean homosexualitatea edo da desio bat, ez? Ez gea homosexualak, gea, osea, homosexualitatea ere norberaren sexualitatean dago, ez? Horrek ere hola da. Gero, bueno, segun eta zenolako grina dezun, ez? Orduan,
gure asmoa zan jende guztiei pizkat hori piztea eta bueno, pues onartzea eta pues pitin bat baldin baduzu, pues bueno, pues etorri ona pizkat, pues ez dakit nola esan, baina bueno, azkenean irekiak ziren, ez ziren bakarrik. Ze hori da identitatearen kontuak eta identitate diskurtsoak eta ordu. Eta gu ere beti egamek oso argi izan dugu gu beste mugimendu sozialekin borrokatuko dugula, ze beste giza eredua nahi dugulako. Eta ez du bakarrik egingo gure espazioa edo gure komunitatea. Hori izan dira batez ere bi hildo egon dira, ez? Borroka honetan. Bata estatu batuetik datorrena eta bestea pizkat europeona. Eta bueno, ba gu ez genuen pentsatzen komunitatearen marko horretan, baizik eta giza eredu zabal batean. Eta horregatik ba, beti izan dugu beste kolektiboekin harremana ere. Ongi ona, bai, San Ferminetako txosnan egiten genuen hori egam, lumatza, san neska boieren kolektiboa, eta neskaltza zirela Iruñako feministak, hola gazte feministak. Egiten genuen adibidez hori txosna hiru kolektiboen artean. Bai, ez dakitzen bat urte, igual bost urte, bost pasei urte. Eta beti harreman, bai, estua, baina gaztetxearen azan, pues, kriston espazio handi bat, eta, bueno, ba, beraiek ere oso autonomoak ziren, gu ere ez dakit nola esplikatu, baina, bai, ba, azkenean zan herria, ez dakit nola esan, herri mugimendua, herri alternatiboa, eta, ba, bueno, pues, hor kokatzen ginen, ez? Eroso. Nik hasi nintzen militatzen, pues ez daki, 1983an edo horrela, ba hori ja, bidaio hori eginda gero, hasi nintzen bilatzen, jo ba, nortzuk egongo dira hemen, ze joan nintzen hor, ba, Inglaterran egon ginen, ikusen genuen jendea, eske ziren lehenengo gai eta lesbiana gora, ez? Zu bezalakoak, ez dakit nola esan, ez? Ose, Rojason, egon ziren, pues, IESaren inguruko atera ziren hori, eskandalo horrekin, Rod Jackson eta infektatua zen aktore bat, baina gertu etzegon jenderik, nik ez nituen ezagutzen. Orduan, karo, Inglaterrara joan jendea ezagutu eta esaten, jo, Iruñan egon behar dira. Eta bat batean gertatu zitzen oso gauza bitxi bat. Beti egon dira kanpaina kalean, ez? Eta behin konturatu nintzen, alde zarran, iruki larrosa batzuk margotutak zirela paretetan. Ikusi nun bat, eta gero joan nintzen, ikusi nun beste bat. Eta, mazean, kriston, zonen, hau zerbait zakit. Ez? Hau eman zian, hola, irrika edo. Eta handi gutxira izan zen kanpaina de moskeo bat, hola, iruki larrosa horiek, eta gero urrengo, pasakite, astean edo, ba ez dakiz egartzen zen edo non, edo atera zaitez, edo, eta hasi, bueno, kanpaina zen, pues armairutik ateratzeko kanpaina bat. Eta esan nuen, ostia, hemen daude ez, eta ja egan agertu zen ere ez. Eta jasin nintzen, pues, beraiekin jarri nintzen kontaktuan. Eta pizkanaka sartu nintzen, pues, asambleetara, eta bueno, oso ondo, bai. Ekarpena kristona. Zer azkenean izan zen, nire parekoak ezagutzea, militatzea gustora, azkenean ere militantzia niretzat egomeatzea ongi jendearekin, ez? Ez daki, konfiantza, bai,
elkarlaguntza, maitasuna, ez dakit, ni, ez dakit, meditantzan ere balore horiek bilatzen ditut, gustora egotea, ez? Eta hori zen borroka, gainera latza, ze azkenean armairutik ateratzea eta aurpegia jartzea eta gorputza jartzea, ez? Ba, gogorra da, ez? Jendea azkenean estigmatizazioa hor dago eta bueno, orduan izan zen, pues, kriston zutabe bat, ez? Nire bizitzan momentu horretan. Oso divertigarria, ere, harremanak, ligatzea, pues, ongi, oso aberasgarria izan zen, oso aberasgarria. Adibidez, eguzki irratian, zan irrati librea, egiten genuen irrati saio bat. Eta esan, que ni muerta estoy dispuesta a soportarte. Hori izan izena. Eta mundiala, esan. Jende guztia, bueno, jende asko esaten ziguten, kriston, oso maiakoa, hola, astelenetan, esan, baina berandu, amarretan edo horrela. Eta beti jendea esaten zego, ze ongi, que ni loka, eta que ni loka no, que da que ni muerta, ez? Beti jendea loka horrekin, ez? Zeukan, lokak ere, baina da que ni muerta estoy dispuesta a soportarte, ez da que ni loka. Pues gauzatxo horiek, ez dakit. Anekdota. Ez du gogoratzen hola, así, en plan, ez gago, divertido, así. Ez azkenean oso intensoa izan zen borroka, o sea, a ver, oso serioa ere, oso kanpaina, bilera, bueno, oso ere bazeukan historia hori ere, ez? Lehenengo karroza egin genuen, hemen manifa batean, oso kutrea hola, baina hori nahi genuen ere pixka kutrea, azkenean ere azkenengo urteetan estatu mailan hasi ziren ja karroza horiek egiten, ez? Eta ba ongi, ez? Baina gaur gu Iruñan bizi ginen, eta esaten genuen, bueno, gu ere nahi dugu gure karroza, ez? Eta egin genuen karroza bat, pues, itzen genuen traperos demagusekin, hartu egin kamiontxo txiki bat, jarri genetun oial batzuk, kolorezkoa, gola, eta pues hor, pues hori, ba, igo ginen batzuk, baina zakit, bos pasei, eta han ibili ginen Iruñatik, karroza horretan. Bai, pixkat irreberentea eta pixkat kritikatzen ere nola gehi mugimendu parte bat hasizala hartzen ere oso eredu janki hori kapitalista gorputzarekin nola eredu hetero arauatik inposatzen diren ereduak, ba, pixkat gure gana torri ziren ere, dola, ez? Eta orduan pixkati egon zen bertsio hori, ez? Gai eta lesbiana, baina hetero arauen eredu horretan, ez? Eta gu eri hori apurtu nahi genuen. Hori argi genuen. Zakin nola, ez genuen igual ez tabai handirik egin, edo bai, baina gu argi genuen ere, ez gu labear horrelako eredu hori. Eta orduan, pues, pixka saiatzen ginen, olako politika bat egin, eta nik uste ere queer edo mugimendua sortu aurretik gu ja praktika hori egiten genula, baina ez genuen ere queer horretan sartzen, ze karo ikasketa horiek eta eztabaida horiek eta politika horiek hasi ziren 80 markadan estatu batuetan, eta gu hemen gauden militatzen, gu egiten genuen, praktikatzen genuen queer, baina ez genekien hori praktikatzen ari genuenik. Hori oso polita izan zen. Eta gero kontatu, ostea, queer gara, queer, eta gero ba, bueno, bai, hori oso polita izan zen. Bai, bueno, beti oso autonomoak izan dira taldeak, Gipuzkoan bat zegoen bere taldea, Bizkaian, gainera gure gatazkak eta hola beti izan dira pixkat bat ez genuelako egiten. Beti azkenean baginituen ez dakit
Ba, bai, eztabaidak eta pues puntu ezberdinak eta nahiko autonomoak ziren taldeak. Baina bueno, Bilbo ma zegoen Txokolanda zala egoitza eta gero bazuten lokaltxo bat ola festak egiteko eta hau egiten genituen turnoak. Eta ara joaten ginen barra egitera, egiten genuen barra, gero pues, sosak egiten genuen pues, eguneko ez dakitzen bat guretzako orduan ekartzen genituen ere sosak ere pues, hemen kartelak egiten. Eta Bilbo beti izan da, karo, Bilbo sandia da eta horre ere baliabideak bazituzten. Gaia kanpada egiten genuen elkarrekin, bai gaia kanpada, Txokolanda eta gero pues, biltzarreak egiten genituen, ez? Eta bazegon ere koordinazio bat, eh? Bazegoen koordinazioa, baina bueno. Bai, gu intsumisioa, ba, ez da gino, pizkanaka hasi ginen konturatzen, intsumisioa mugimendua ez zuela ere oso kritika handirik egiten ejertzitoari maskulinitate eta gizonkeriaren eta sexismoaren inguruko kritikarik egiten, hola. Eta guk, karo, gure mugimendua zen, lehenengo gauza zen hori askatzea eta sexismo horretatik ategitea edo hori borrukatzea eta ikusi genuen pizkat behar genula hori ere aldarrikatzea, hori orokorrean. Bestalde, ejertzituaren barne kodigoan edo arauetan homosexualitatea ez zegoen onarturik. Eta homosexualtzat agertzen baldin bazinen beraien aurrean, beraiek, beraiek, zaki nola esan, uko egiten zu, osea, te etxaban, osea, beraien aurrean esaten baldin batzen, osea, zuk homosexualtzat, hartzen baldin batzen zure burua, geratzen zinen kanpo. Baina gu hori ez genuen nahi, gu errefutatzen genuen ejertzitoa ez berak gu, hori lehenengo gauza. Orduan gure kanpaina berezia egin genuen, mari intsumisioa edo intsumisioa arrosa, eta hasi ginen pensatzen. Ez? Baina pizkanaka hori joan zen gero eta gehiago egiten, gero eta kanpaina azkenan zabaldu zen eta estatu mailan egin genuen. Zizan Iruñan pizkanaka, gure artean egamen izan ziren pizka eta gero nola biratzen dugun. Eta azkenean indarra hartu zuen eta daia bultzada eman genion eta azkenean joan ginen presatu genituen epaiketak. Eta gero jarri genuen ba, epaien aurrean esanez ba, gu marika ginela eta ez genuela onartzen beraien baloreak, beraien kodeak, eta ez genuela ere prestazioa egin nahi gizarte ezagitu homofo batean edo eta gainera gu ere ja gure lana egiten ari ginela, gu ere mugimendu bat ginen, baina gero giza mailan ere gure prestazioa egiten ari ginen. Jendeari pizkat esaten hau ez dala, ez? Hau da, bueno, ba, orientazioa eta zue kanpotik klasifikatu gaituzu, ez? Ez gu ez du ez ere egin. Horren pizkat, zan pizkat bueltatzea gizarteari, bueno, hau bakarrik hau da. Baina azkenean hori, azkenean zuek egiten duzuna da politika, eta azkenean ez da bakarrik hortan geratzen, ez da bakarrik orientazio bat, baizik eta ja, eraikitzen dira hor diskurtso batzuk, eta jazten zara hor, ez, gatazka batean, ez? Baina berez, seksu orientazioa ez da besteri, baina zenolako identitateak sortu diren, zenolako gaztazkak, eta ez?
Orduan, ba, horretan ibili ginen, egin genuen kanpaina potentea, hemen egin genuen epaiketa, Katalunian ere, estatu mailan ere bat zegoen ere koordinazio bat, eta bueno, azkenean zigorra bete nuen, azkenean bari bi urte lau hilabete eta egun bat hori izan baik eta azkenean bueno ba giltzaperatu gintuzten niri ere eta bueno pues hor egon ginen. Ona, bueno, asko landu genuen, asko egin genituen dosier batzuk eta banatu genituen ba antimilitaristen kolektiboetara bidali genuen, bilerak egin genituen. Guk abisatu genuen, guk egingo dugu. Hau, gero batutan irakurtzen ditut gauzak eta adibidez, egunkarian agertu ziren berriak eta hola eta ikusten dut pizkat ere distorsionatua eta hola, ez zaila da ere esplikatzea, segu guretzat izan zen oso garaiona gauzak eztabaidatzeko, haibes, identitateari buruz. Azkenean gu ere ez genuen identitate baten, gai identitate baten aldekoak, baina karo, baina batzutan ere radikalizatu behar ginen, ez? Eta jarri behar genuen orientazioa hor puntxu-puntxuan, ez, erdian, eta hortik eraiki genuen pues, borroka kanpaina bat intsumisoarekin eta orduan da marika izatearena, ez? Eta gu marika ginen, claro, marika gara eta beste gauza batzuk, baina horrek oso harreman estua zeukan, ez? Marika izatea eta soldaduzka. Zeukan orduan jarri genuen konfiguratu ginen marika bezala, baina marika bat zeukan ere argudioa zeon identitateaz jantzia edo bazuen diskurtso bat zeukan. Eta guretzat marika eta gu inventatu gu eraiki genuen nahi genuelako. Osea, ez dut batzutan pues la teoría de ez dakize ba gu esan genuen bos ordun orain marika izango da hau. Eta marika zer da? Pues marika pues identitatea ukitzea borrokatzea, sistema honen aurka izatea, bueno, egin genuen hor, ez? Konfiguratu genuen termino bat, ez? Eta bueno, kriston, osea, oso zaila esan hori ulertzea ere. Eta nik uste dut hor dire kontzeptuen eta semantikaren kontuak, baina homosexuala, gay, eta homosexuala zan gaixotasun bat bezala, geho gehi zan pixka bat hola ba, estatu batuetako komunitate horiek eta ez dakiz eta gu esan gu gara zakit agente aktiboak borroka honetan, ez dakit nola esan, ez? Eta hori esan genion epaileari, baina atzegun ikustet asko lertu ere. Baina gu inventatu genuen hori, esan genuen marika da hau, eta orduan gu inventatu genuen diskurtso bat, eta queer da hau, ba marika da hau, esakin nola esan. Eta gero marika hori sartzen zen queer horretan. Somos torcidas y desde esta identidad, desde identidad, ez dugu, identitate honetaki ez dugu nahi karrozetan ibiltzea, nahi duguna da gu gara militanteak, osea gu gara irautzaileak edo gu ez dugu nahi bakarrik egotea hor onartuak eta ez dakiz zer, ez gu nik ez du izan nahi gehi bat ez dakite eskondu nahi dudalako edo eskondu nahi dudalako bai edo ez dakit gu. Gu esaten genuen, ser marika es un estado de conciencia revolucionario. Esaten genuen hori. Eta horrekin gara jendeare. Baina zergatik, segatik, gu inventatu genuelako. Eta zago, zergatik ez dugu, ez? Osa, izan zen, akzio bat bezala. Porque nos da la gana. Porque
las queers, la teoría queer, ¿quién ha dicho que este? Pues nosotras decimos, o sea, está aquí, ¿no? La San Isanzan, o la acción bat, ekintza bat bezala. Baina, claro, hori ulertarazteare oso zaila zen. Eta hortzegon ja queer diskurtsoa, hasi zen ja kategoriak ere ja, ez? Homosexuala, heterosexuala, ikusita zegoen bat zirela beste desioak, beste sexualitateko, sexualitatea, bizitzeko forma ezberdinak, eta orduan queer pizka sortu zen kategoriak ere apurtzeko, eta bueno, pues zabaltzeko ere historia eta borroka eta diskurtso gehiago eta hola. Orduan hori egin genuen. Orduan ikusi izan zala zaila jendeari esplikatzea ez da marikas da esatea neri ni mutia gustokoak ditudanik, baizik eta da kontzientzia bat edo diskurtso politiko bat hori zen. Claro, es que bizitza oso dira bilakaera bada, ez? Bizitza. Eta gero gu individualizazio prozesu batean murgilduta gaude. Orduan, nik uste Marika izan zen tresna bat diskurtso bat hitzak jartzeko eta zerbait gizarteari esateko eta poterei eta tresna bat izan zen eta momentu horretan Marikan, claro, Marikan intzela, kutsu horrekin edo kontzientzia horrekin eta edukin horrekin. Orain nago beste, igual esango nuke Marikan naizela, baina igual beste puntu batetik edo beste realitate batetik edo zen ikuset nik alde nago hartzeko irainak izen diren kontzeptu horiek edo eta baikortu edo eta nik erabiltzen ditut. Orduan horregatik, pues claro, ya Marika dago nere unibertsoan dago, baina momentu horretan izan zuen balio hori eta izan zuen ere izan zen tresna bat. Oso baikorra, ez? Ni orain ikusten dudana da ulertzen dut borroka hori beharrezkoa dela, beharrezkoa izan dela, eta beharrezkoa izango dela, ze azkenean ez dago, oraindik ez dago esparru bat, ola, eske ez da esparru, azkenean ez dago anistasuna bizitzen. Eta ez da balorea, orduan hori ikusten dut, anistasuna ez dala balore bat, ez dugula ikasi. Eta anistasuna eraiki behar da balore bat bezala, ez? Sexua bezala, sexua, ez da, sexua egiten da, ez da balore bat, ez? Sexua gu gara sexua, gu sexuduna gara eta bilakatzen gara, ez? Eta badira oso forma ezberdinak, baina karo, arau batean bizi gara, hetero arau horretan, regimen horretan, egun borrokatu egin behar da. Pena bada, baina hola da. Eta ez da besterik, azkenean da hori gertatzen da, ez? Gertatzen da orientazioarekin, sexuarekin, gertatzen da arrazarekin, klasekin, bueno, hainbat, eta zerrenda luzea da, ez? Azten baldin bagara, gauza batzuk asko zere importanteago edo parenda. Osa, ya, sexua oso importantea da, sexua gara, sexua dano gara, mundu osoa da. Orduan, bueno, ez. Eta da, hori ba, sexua da, egiten zara jaiotzetatik hilarte aldatzen joaten gara gainera, ez. Esparrua denontzat behar dugu, baina azkenean bet poterea eta egon da, ez? Bai, poterea eta
interesak eta oso prozesu oso luzeak izan dira eta oso potenteak dira, ezin dizu desartikulatu egun bat bestera, ez? Eta normaltasuna hori da, ez? Tresna bat, guri ere esateko zer den ona, zer da txarra, gero beti dualismo horretan, hau da ona, hau da txarra, hau da... Ez? Normaltasuna da tresna bat, tolerantzia da beste tresna bat, eta orduan pues egon behar gara beti esaten hau ez dala hola eta nikuz zer da garrantzitsuena guretzat behintzat pues bilakatzea, ez, pertsonak bezala, ez, individuak bezala bilakatzea, baina badirudi badagoela beste gizaki batzuk hori ez dutela xede, ez, badutela beste, bas, pues kontrola, poterea, dirua, ez dakit, jendearen gainetik egotea eta hori da. Eta guri tokatu zaigu, pues gure desioi, pues kasu egitea eta gara mogollon. Osea que gara asko. Bai, bueno, aski gara azkenean ikusi gara guztiok, baina bueno. Hor dago ja hor ja poterea, ez? Ja zeharkatzen da eta hor poterea eta bueno, hor gaude, ez, pixka bat, nik uste ere oso importantea da konstiente izatea, ez? Zer garen, zer nahi dugun, zer dago hor barruan, eta bizi, ez, hori da... Baina batzutan, karo, hainbeste sozializatze prozesu horretan, hainbeste mezu, hainbeste hezkuntza, ba, galtzen gara, ez? Galtzen gara eta ez gara konektatzen gu behar dugunarekin edo gu garenarekin, eta hori ez da ona, hori ez da ona. Bueno, ez da ona, ez da txarra, hori, oza, bakoitzak behar du bere esparrua, eta, karo, azkenean normaltasuna hor dago guri epaitzeko, ez, beti, normaltasuna epaitzen, beti gaude epaitzen, bat abesteari, asko epaitzen dugu. Pena bada. Nire ustez, pixkat bildurra sortarazten dugula, ez? Edo igual ere, sozializatzen garenean, pues, badugu ere kodi batzuk oso arruntak direnak, eta batean hori ematen du buelta bezala, ez? Eta, edo ez dira usartzen, edo sartzen gara terreno baten nola ezagutzen ez duguna, eta orduan bildurtzen gara, eta ez dakigu nola jokatu, edo ez gara ere gai pentsatzeko edo kudeatzeko, ez? Edo mugitzen da zerbait, ere mugituko da zerbait, ez? Barruan, ez? Hori ere izan daiteke. Eta normaltasun horretan biziz garelako, ez? Eta ez dakiten nola jokatu. Baina badago zerbait gehiago orain ez naiz konektatzen, baina badago gauza gehiago horatzean. Jazarpena hor dago, gero ze sentitzen duzu horrekin, hori da beste gauza bat, ez? Baina jazarpena hor dago eta egongo da. Eta azken hori somatzen dut, ja, esperientziarekin somatzen dut, ba, erne nagoela, zerbait hor maltzurra dagoela edo niri min egin nahi didana, ez? Eta nik uste hori ja, eta batzutan areagotzen balima da edo egoera homofobikoetan, edo nola, ez dakit nola esan, bizitzen dudanean, adibidez eskolan eta hola, ez? Ba, nire gorputza oso erne jartzen da, ez? Eta ikusten dut hor dagoela zerbait artikulatzen dana, da mekanismo bat, defentsa mekanismo bat, eta badakit jazarpena. Eta hori hemen, Euskal Herrian gaur, baina jazarpenarekin daukala harremana. Hau ez da txupi guai, hau ez da, venga, ja lortu dugu, hau kristona dauka orain digan. Jo, ba, nik ikusten dut militantzia pixka bera egin zuela 80-an hamarkadan,
batez ere mutilena, baina nik uste neska jarri ziren pilak pila bat, hemen Nafarroan da 2000 marka da honetan izan da la hostia, eta nire ustez igual militantzi, igual formatoak direla, asambladak, bilerak, ez dakiz zer, baina nik uste orain badaudela beste medio batzuk, eta don gauzak egiten direla, ez? Baina jarraitu behar direla egiten, eta nik uste, pues, igual beste formatu batzuk, ez? Daudela eta hor gaude honetaz arduratuak eta hori pues osasuntsua da eta egin behar da eta gero pues nola ikusten dute orokorrean topiko asko, erabiltzen direla topiko asko batez ere telesailetan eta horrela agertzen diren gehi eta lesbianak oso topikoak bai, topikoekin, eta ez dut ikusten, hola, bueno, zertxo bat, igual bizibilitate gehiago hori, bai, eta gero ere legeak ere egin dira, eta hola, baina, bueno, karo, legeak paperetan daude, ez daude gizartean, ez daude laguntzen du, baina, bueno, pixkanaka, baina, bueno, beti erne, erne, egon behar gara, erne. Ba, plumarekin eukin nuen harremana edo berezia izan zen, ez? Ba, pluma zan pixkat jendea edo kontran, ez? Hai, la pluma, ez? Ba, oza, maritxu izan, marikoiak izan, baina plumari gabe, ez? Beti, hola, en plan de... Pues oso normal, edo ez dakit, ez? Eta, bueno, gero konturatu nintzen pluma hori zeukala kristonale positiboak. Erabili genuelako tresna, borroka tresna bezala, oso divertigarria zelako, eta batez ere konprenitu genuen pluma zala bakarrik adierazpen mota bat, ez? Espresatzeko zerbait, ez? Ba, jebiak egiten zuten hola eta gu egiten genuen hola. Edo punkiak, bez, oza, azkenean pluma dena da. Ez agun, ni pluma eta zu ere, zaki, mi pluma marika, tu pluma matxorra, ez? Edo matxa de garrulo, ez? Edo, ez? Orduan, eman genion buelta, ez, orduan, eta horrek ere oso polita izan zen aldaketa eta onartzea eta zaintzea, eta, bueno, horrekin batera, kanpainak ere egin ziren, ba, zitu pluma les molesta, klabazela, eta horrelako hori, horrelako mezuak, eta